Honetan, gorputz bat daukagu gainazal horizontal batean, marruskadurako koefiziente estatikoa 0,25 eta galdera da, zer indar egin behar dugu gutxienez hori mugitzeko. Beraz, zein da baldintza? Newtonen lehenengo legea aplikatzen badugu, hor ikusiko dugu zein izan behar den indarra geldi egoteko edo indar horrekin justu muga ezagiko dugu. Zer egin behar dugu lehen hasi baino lehen? Indarrak adierazi. Hemen kasu hau oso simplea da, baina beste askotan ez da insimplea izango, beraz, ohitura hori hartu. Indar guztiak adierazi. Zer indar ditugu hemen? Zeintzuk daude? Hor, adierazi gabe oraindik. Pisua eta normala. Zer gehiago? Eta marruskadura. Beraz, pisua, normala eta marruskadura. Eta marruskadura hemen. Orduan, idatziko ditugu izenak ere, pisua, normala eta marruskadura. Marruskadura, orduan, baldintza. Zein izan behar da F-ren balioa hori mugitzen hasteko, gutxienez. Edo beste modu batean egin dezakegu galdera. Gehienez, zer indar egin daiteke mugitu gabe. Zer indar egin daiteke mugitu gabe, marruskadura maksimoaren berdina denean. Bai izan? Marruskadura non dago? Ez dago... Ez da ikusten. Orain ikusiko da. Itxe. Edo galdu da... Orain ikusten da. Batzuetan hor gelditzen da eguneratu gabe. Dena den hori galdetu gabe guk ere jartzen dugu, ez da, Markel? Orduan, zer ikusi behar dugu? Mugitzen hasteko indarra izan behar da marruskadura indarra baino handiagoa, bestela ez da mugituko. Orduan, zer da kalkulatu behar duguna? Marruskadura indar maksimo horren balioa. Nola? Atzo ikusi genuen moduan. Indarra, berdin, marruskadura, bider, normala, marruskadura, estatikoa, bai? Maksimoa. Orduan, balio hau, balio hau lortzen badugu, hori izan behar da gutxienez indarraren balioa. Hori baino handiagoa, bestela ez da mugituko. Beraz, kasu honetan, pisua eta normala nolakoak dira, berdinak. Beraz, masa 120 kilo badira, pisua M bider G, beraz, hori izango da, 120 bider bederatxeko mazortzi eta zenbat esan duzu dela? Zenbat? 1.160 mila esker, Aimar. Hori pisua, baina, hau normalaren berdina da kasu honetan. Beraz, marruskadura, maksimoa, izango da hori bider 0,25. Beraz, izan behar da, zenbat esan duzu, 400, ez 200. 94 Newton. Gutxienez, horren berdina baldin bada, ez da mugituko. Hori baino handiagoa izan behar da, beraz, indarra izan behar da hori baino handiagoa, mugitzen hasteko. Hori baino handiagoa. Atzo alderantziz ikusi genuen, indarra egiten genuen eta esaten genuen, mugituko da edo ez da mugituko. Oraingoan, mugitzeko zein da baldintza, marruskadura hori baino handiagoa egitea. Bigarren parte honetan igitzen hasiko da, eta beraz, marruskadura
indize estatikoa 0,25 baina dinamikoa aldatu egiten da. Eta orain, pentsa ezagun marruskadura koefiziente dinamikoa dela, 0,15, bai, jaitsi dela. Orain, zein da azelerazioa? Ja, indar horrekin jarraitzen badugu, esan dugun 294 newtoneko indar horrekin jarraitzen badugu, ja, igitzen hasiko da. Hasiko da azelerazioarekin edo azeleraziorik gabe? Azelerazioarekin hasiko da, ze marruskadura ja ez da horren berdina da, txikiagoa. Orduan, Newtonen bigarren legea aplikatuz, jakingo dugu, indar hori ken marruskadura indarra izango dela masa bider azelerazioa. Baina orain marruskadura indarra da koefiziente dinamikoa erabilita bider normala ez da aldatu. Beraz, orain hau da 0,15 bider normala zela esan dugu 1176. 1176. Eta hau da 1176,4. Newton. Beraz, hau ja aplikatu dezakegu, ordezkatu dezakegu. Hau ordezkatuko dugu bigarren legean. Eta, beraz, 40. Ken, parkatu 40 zen ez? Berrogei ez, parkatu. Zen 284. Bai, 284. Ahí. 284 ken 176,4. Eta hau da masa 120 dela bider azelerazioa. Beraz, azelerazioa hor. Zenbat? 0,98 metro segundu karratu. Hauze izango litzateke gorputz horrek lortuko duen azelerazioa. Igitzen hasteko indar bat egin behar dugu, eta behin igitzen hasten denean, marruskadura jaisten denez, orduan ja, zuzenean indar berdinarekin jarraituz, azelerazio bat dauka. Orduan, orain, beste kasu batean, izango da, gorputz berdinari, beste indarra egiten badiogu, angelu honekin, indarra 400 newtonekoa bada, eta angelua ipin dezagun 30 gradu, atzo bezalako angelua izateko, igituko da, bai edo ez, eta igitzen bada, zein azelerazioarekin. Eta datuak izango ditugu ere, marruskadura indize estatikoa eta marruskadura indize dinamikoa. Estatikoa, oraingoan handiago bat, ez, txikiago bat, 0,15. Eta dinamikoa 0,05. Txikiagoak. Ados, orduan, hemen, zuek hasi behar zarete, beti bezala, hemendik aurrera, lehenengo, indar guztiak adierazi. Baten bat deskonposatu behar bada, hemen bezala, deskonposatu. Eta ondoren pentsatu, indar hauetatik zeintzuk behar ditut, igual guztiak ez ditut kalkulatu behar. Adierazi bai, baina igual ez ditut guztiak kalkulatu behar, pentsatu lehenago, ez egin guztia, alo loko. Ez, pentsatu pizkat, eta igual batzuk ez ditugu behar. Atzo egin genuen moduan.
Beraz, hemen ja ditugu indar guztiak adierazita. Suposatzen du guztiok adierazi dituzuela horrela, marruskadura koefizienteak aurrekoak ipinitugu azkenean, 0,28 eta 0,15, masa berdina, 120. Beraz, aurrekoan bezala, marruskadura behar badugu, marruskadura beti da estatikoan baldin bada, hau da, marruskadura indizia bider normala. Eta normala, oraingoan, normala kalkulatzeko, hor, bi indar ditugu. Gorantz, normala, eta FI. Eta berantz, pisua. Beraz, orain normala ez da lehen geneukana. Normala orain ez da pisuaren berdina. Vale? Beraz, normala aldatuko da. Zer orain, indar bat egiten dugu angelu batekin, eta indar horrek eragina dauka vertikalean. Beraz, hemen, hirugarren legea aplikatzen denez, Newtonen hirugarren legeak esaten du, reakzio bat egongo dela, jakina. Orduan, guk indar bat egiten badugu gorantz, lurrak egiten duen erantzuna txikiagoa da. Pisuari erantzuten dio, baina gorantz egiten dugunez, txikiagoa da. Vale? Eta ondoren, ardatz horretan ez dagoenez igidurarik, Newtonen lehenengo legea da aplikatzen duguna. Orduan, normala jakiteko, hau da, marruskadura jakiteko lehenengo normala jakin behar da. Eta normala da, hiru indar hauen ondorioa, baina FI jakin behar dugu. Hau da, hor, kate bat daukagu hor. Marruskadura jakiteko normala jakin behar dugu. Normala jakiteko, bi hauek behar ditugu eta pisua. Baina FI jakin behar dugu, eta FI nondik aterako dugu? Hemendik, indarra eta angeluarekin. Hau da, FI da sinua. Bai, beraz, gauza batek besteetara bultzatzen gaitu. Vale? Horregatik oso importantea da, irudia ondo egitea eta ordenatuak izatea. Eta ja, hortik ja kalkuloak, bakoitzak burutu. Vale? Beraz, hemen izango genuke. Igituko den edo ez, jakiteko. Claro, F isa hau betetzen bada, atzo esan genuen beste modu batean, gaur honela esaten ari gara, baina baliokidea da, hau gertatzen bada, igidura egongo da. Hori gertatzen bada, ez bada gertatzen, hau da, F isa balio hau baino txikiagoa baldin bada, orduan ez da mugituko eta marruskaduraren balio izango da F isaren berdina. Klaro, hor, gauza asko ditugu kalkulatzeko. Normala kalkulatzeko behar dugu FI eta pisua behar ditugu. Vale? Beraz, zer behar dugu lehenengo? Lehenengo behar duguna da normala ezagutzea. Normala ezagutzeko FI eta F isa jakin behar ditugu. Beraz, F isa eta FI kalkulatu behar dira. Hau da, F bider kosinu eta bestea F bider sinu. Hau da, 200 eta bestea 300 da 56,4. Ondo. Orduan, bi hauek kontuan izanik, normala, hemen ikusi dugunez, normala eta FI gorantz daude eta pisua berantz. Beraz, Newtonen lehenengo legea aplikatzen dakigunez, normala gehi FI dira berdin pisua, edo normala gehi FI ken pisua berdin 0. Ja pisua beste aldean ipini badugu, hemendik pisua aurretik genekien eta
normala jakiteko, bakarrik kenketa egin behar dugu. Eta hau da, bederatziehun da, 76, ezta? 76 Newton. Eta honekin ja, marruskadura, maksimo hori, jakin dezakegu, ze da, 0,25 bider normala, bider bederatziehun da, 76. Eta hau da, 254. Orduan, zein da ondorioa? Ondorioa da, guk horizontalean daukagun indarra, hau da, F isa. Eta ikusi dugu dela, 300 piku. Eta horren kontra marruskadura, 254. F isa, hau baino handiagoa da. Beraz, mugituko da. Beraz, hemen, F isa denez 356, hemen daukagu, eta marruskadura 254, orduan mugituko da. Horizontalan bakarrik daudelako bi indar horiek. Indar gehiago egongo balira, indar guztiak kontuan izan beharko genituzke. Bale? Beraz, higituko da. Eta higitzen bada orain aldaketa bat dago. Higidura dagoenean, higidurarekin, orduan, marruskadura izango da, hau, bider normala. Normala ez da aldatzen, baina marruskadura, marruskadura indizea 0,5 zen, ez da? Beraz, orain, marruskadura, higidura dagoenean, ja marruskadura jaitsi egiten da, eta izango da, 256 bider 0,5. Eta hori da, 156,4 Newton da marruskadura indarra. Azerazioa jakiteko, Newtonen bigarren legea aplikatuko dugu. Hau da, Newtonen bigarren legea izango da F isa ken marruskadura, izango da masa bider azerazioa. F isa kalkulatuta dago, 356,6 eta marruskadura 156,4. 156,4 berdin 120 bider azerazioa. Eta azerazioa berazen bat? 1,6. Beraz ez da 1,6. Bi zifra ipintzen badugu, ez dugula ipiniko bi zifra, 1,7 izango litzateke, edo bestela 1,77. Hemen periodorik ez dugu erabiliko. Normalean beti borobilduko dugu, bai? Eta hau ze litzateke ariketa hau. Eta honelakoak asko egin behar dituzue.